Neska bat kaletik zihoan konturatu zenean kaputxadun pertsona batek segitzen ari zitzaiola. Neskak zer gertaletzaioken pentsatzen hasi zen, eta honen ondorioz azkarrago joaten hasi zen. Bidetik, bi gizon gauza desegokiak esaten hasi ziren, eta are okerrago sentitzen hasi zen. Konturatu zenerako atzeko pertsonak heldu zion, neskaren burua oso azkar joaten hasi zen, gertatu zitzaioken guztia ebaluatuz. Buelta eman zuen eta bere laguna zela konturatu zen, mugikorra bere etxean utzi zuelako. Zergatik izan behar dugu beldurra?